Gasteizera egingo dugu orain martxan da eta 24. Gasteizon egitasmoa. Arabako hiriburuko hainbat saltokik eta tabernak bat egin dute egitasmoarekin eta ostiralera bitartean moda desfileak ikusi eta goi mailako pintxoez gozatzeko aukera izango da. Lierni, arratsaldeon baten bat probatuko zenuen, ezta? Arratsaldeon Sara, arratsaldeon ikusentzuleok gastronomia aipatu duzu, ez oraindik ez dut pintxorik dastatu. Egia da, moda ere uztartzen duela egitasmo honek, esan bezala gastronomia eta moda lan amaitu ostean pintxoren bat edo beste dastatzeko aukera izango dut, baina oraintxe ikusten duzue Artiumeen museoan hemendik minutu gutxira barru desfilea izango dela, modeloak pasarelan aterako direla eta gu backstage esaten den moduan edo atzealde honetan gaude ikusten duzuenez azken ukituekin baita biltza bertan parte hartu duten 40 saltokietako langileak eta tartean hementxe ia paintzaia zurine azken ukituekin. Bai, arratsaldeon, baia dena pres, ja azkenengo tukak ematen. Pentsatzen dute, zuentzat ere garrantzitsua izango dela horrelako egitasmoak egotea Gasteizen, ezta? Bai, oso deia ona iruditzen zaigu, kontuan hartuta zenbait hiriburuetan horrelako antolakuntzak desagertu direlako, Gasteizen sortez aurrera jarraitzen ditugu, azkenean Arabako komertxoari aukera emateko eta nola ez, hiriburari prestigioa emateko. Aurreratu iguzu, zer ikusiko dugu hilari dagokionez eta makillajeari dagokionez, hemendikan minutu gutxira desfilean? Denboraldi honetan, 70 eta 80 urtetako moda datoz berriro, espain gorriak, emakumea osortoa egiteko, begietan lerro beltzak oso markatutak, eta, gutxi gora bera horrelako moda da. Zorteon gaur zurine eta mila esker. Bale, eskerrik asko. Entzun duzu ikusentzuleok, baita Sara ere ezpain gorriak, nik gaur arroxak ekarri ditut, ez nago beraz modan egia esan, baina hori exe gaur egun dauden tendentzia horiek, ikusten duzue modeloak ere prest daudela, minutu gutxi geratzen baitira desfilerako eta noski diseinatzaileak ere bai, Urbi eta erropa dendako Juantxo eta Eriken mentxe ditugu, azken ukituekin pentsatzen dut, ezta? Kaixo, arratsaldeon. Azken ukituekin zabiltzate. Azkenengoa, ja pixka tarduri eta dana preparatzen, eta neske pixka behitzen, zein dijoazen gauzak hobeto, eta gauza hori denak. Juantxo, zer ikusiko dugu pasarelan ondoren? Bakusiko duzue narru politenak. Guk iten dugu dana gure kolezioak, eta ikusiko duzue peleti bat oso berria, oso desberdina, ez da gaztia oso, así que nik uste asko gustatuko zaizuela. Zaten duzuentzat ere garrantzitsua izango dela noski horrelako egitasmoak egotea Gasteizen, ezta? Noski baietz, hau azkenian da pixkat gure erira izen bat ematia eta pixkat jendia kartzea, gure gauzak ikustea, beti gauzak eskaparatetan jartzen dituzu, baina beti asko zepolitago ikusten dira pasarela batean eta neska den gainean, ez? Gainean iruñita. Mila esker bikoto eta zorte hon gaurkoan, badakizu, ekitaldi ugari daudela egun hauetan hemen Gasteizen, bihar esaterako labur-labur. Moda sortzaile gazteen, 17. lehiaketa egongo da, beraz, hemen aukera izango dute, beraien lanak, beraien arropak, hemen pasarelan desfilean ikusteko.